ahotsa.info. Bueno, baizu bie, gaurko gertaerak, ez izan du bakarrik argizun, hau zabaldua Euskal Herriko lagurri aldetan, eta ez da gune bai, Galizia, Asturias, León, Katalunien da, eta mandia. Eta honen kontu bat da, ba, Twitterren erabilean inguruko, ez? Eta erudio benak usazikoa izan da, ba, bultzatzia, gora ipatzia, terrorismo tolakoak, ustez biktimak eta humilatzia eta holako akusazioak izan dira ondu dienak. Goizien izan dabe atako zabila goizien bertan, jo Baskalon duren ja, txaldien ja, abogatu bekin ondorien, ondoa detenik du beste ondu ondoa behagatu bekin, eta xerre finitzen dut zain du, xerre telefonoz, eta azkenin txanga anien, ustez behar egin tortzeko, sartu abogatu, esan du sartu abogatu abarna, eta esan du hau ematen dela, Madritik ematen nahi dela gai hau, orduen biak ez da gabeela ez ikusteko, eta biak duela esbia, ze izan dene Madritik. Eta bueno, azken etorga, ba, Asier handutzita, eta guai berreia da, ba, guai kanpoen doela. Bertan tabernan doala, jake kanpoen jala libre utzia bila. Ahotsa.info.